Hemeretzigarren mende bukaerarako, 20. mende hasierako proposamen bat da, Howard arkitekto baten proposamena. Hau dator lehen esan duzuten eszenariotik, ez? London, 20. mende hasiera, guztiz industrializazioa sartuta da hiri bat, eta bera planteatzen dagoena da, behar dugu beste hiri eredu bat, ze honek kolapsatu egingo da, ez? Orduan egiten dagoena da, hiri erraldoiai megaurbe horren eredua aldatu, eta esan, igual behar duguna da, eskala ertaineko hiri gehiago, hirira bueltatu, baina hiri gehiago elkarregaz lotuta dauzenak, eta lurraldearen produkzioagaz, nekazal munduagaz, harreman zuzenagoa dekona, ez? Azkenean, zuk pentsau, 1900 urteko Londonen zentroko hiri batek, nola korrelazioa zeuken, nekazaritzagaz, ez? Bapez. Orduan berak egiten dagoelako... Txakeldo estripadoregaz bai, egiten dagoelako regresio bat. Orduan planteatzen dauz, hiri eredu bat, lorategien hirien eredua, oso polizentrista moduen, eskala ertaineko hiriak, elkarreri lotuta, zentroan hiri printzipala izango zala, eta gero inguruan, olako orbita batean, beste satelite batzuk. Horrek zer dekie, egitura zirkular bat, zentroan. Honek dire, 20. mendeko horren interpretazio bat. Hau da Danimarkako auzo bat, oin dela hainbestekoa, eta egin dure apur bat berreskuratu 20. mende ideia hori, eta eredu eta modulu zirkular, elkar lotutako eredu zirkular horien eredua hartu, eta beste eskala batean, eskala txikiago batean, baina eredu hori ekarri deure, ez? Esaten gabiltzena, Howardren, azkanien tratatu bat edo liburu bat alako, eta bertan egiten du, berdea dau. Berdea dau, eta mantendu behar da, oreka bat, berdea eta erekin artean, non berdea edo produktiboa dena bai, ez? Nekazal lurrak direnak, askoz ere maila handiagoan dauzen, hiria edo eraikia dauena baino, ez? Lurzorua publikoa izango da? Howardren ideian, lurzorua publikoa da, edo eraztunean bizi diren komunitateak gestionatzeko modukoa behintzat, ez? Komunitarioa, publikoa espada, komunitarioa. Eta berak egiten dauna da, eraztun bakoitzari emon erabilera bat, ez? Zentroan egon zan olako parkea handi bat, eta parke handi horren zentruan ekipamentu publiko handienak, udaletxea, eskola, ospitala eta bat, eta gero, etxe bizitzak, olako avenida berde handi bat, eta gero, komertzioak, enpresak eta bar. Eta gero, lur eremu berde zabal bat. Landuko dana, nekazal mundutik landuko dana, hori hornitzeko. Eta ondoan ekingo dago beste eraztun bat. Eta ondoan beste eraztun bat. Eraztunak euren artean ongo dire konektatuta, baina dalako eredu polizentrista bat, ez? Eta oso... Komunitario gustatzen zait. Azkenean espekulazioaren kontrata egiteko izango zitzatelako, lurre bertan bizitzen dauden antzat. Eta badatzen da bizimodu osasuntsuago bat, ez? Jenteak, 20. mende hasierako Londonen bizi izan jenteak ez zeukan inongo harremanik berdeguneagaz, eta apur bat bizi baldintzak ezin onak, honek planteatzen duena da, lurategi... Ze sasoi, esaten gabiltzena, London, sasoi horretan, pelikuletako lainue, etxala lainue keie da. Keie da. Londonen ikusten dan lainue, ez dalako lainue. Famoso hori, keie da. Fabriketako keia da. Hori da, eta da, dire, oso hiri, ez dakizan, esan, loiak ziren, oso hiri kaltegarriak ziren, osasunerako bebai. Eta orduan, hau da proposamen, modure baten higienista bat, bai? Honek plantatzen dagoena, lorategi hiriaren proposamena da, eguzkitzapen askoz hobea dekien etxe bizitzak, aireztapen hobea dekien etxe bizitzak, berdeguneagaz kontaktua dekien etxe bizitzak. Bertan etzan egin, esaten gabiltzalako hau ideian oinarritutako geroko eraikin batalako, zer gertatu zen ideiarekin? Egin ziren nolako proiektu piloto batzuk, egin ziren, eta gero egin duguna da, 20. mendean zehar, lorategi hiriaren gure bertsinoa, ez? Azkenean, gure hirietan eta badauz lorategiak be bai, ez? Bilbo badeko Guziao jardin be bai, eta Donostin be badau, eta badeko eredu hori, baina ez da igual pentsau Howardek pentsatzen moduan hiri integral bat moduan non zerbitzu danak zuzen integratuta lorategi horren inguruan, ez? Guk egin duguna gure lorategi hiriekin eta, batez bere 20. mende bukaerako gure urbanizazioekin, gure urbanizazio txaldetak eta parcela jardinen urbanizazio eredu hori, badeko honetatik, guk egin duguna da horren bertsino ez ainon bat, ez? Azkenan bihurtu dugu, gure lorategi hiriak bihurtu dugu lotarako hiriak, eta hori ez da hiri bat, ez? Hiri bizitzarik ez teko, ez da? Norbanakoan petatutako
eredu bat, bakotxa dekona bere etxetsua, bere parcela, bere ziagaz. Hori da, baina zerbitzu ezberdinak eta komunidadien eta harremanik berez komunidadegaz, ez? Orduan, bueno, hortik hartu dugu gauzek, bai hartu dugu gauzek, baina, bueno, nik uste moduren batean kapitalak erabili dauela eredu hori, bere eremura erabiltzeko, bueno, edo moldatzeko eredua bere eremura.